Beste askoren moduan isilik behar lukeen batek esana da, pertsonaren bizitzak lau fase izan ohi dituela. Lurrera lotzen gaituen hanka kopuruak erabakitzen omen du fase batetik bestera noiz pasa. Lehenengo fasea lau hankekoa da. Haurrak eskuei erabilpen hoberik aurkitu artean hanka moduan erabiltzen ditu, eta lau hankatan ibili da lerdez sukaldeko baldosak guztiz. Galdutako lentilaren bila dabiltzanak ez genituzke hemen sailkatuko. Bigarren fasea hanka bakarrekoa da. Grabitatearen beharrik ez eta bere arintasunaren erakusgarri hanka bakarraren gainean txingoka ibiltzen direnekoa. Gerran hanka galdutakoak ez genituzke hemen sailkatuko. Hirugarren fasea bi hankekoa da. Gizatasunaren erakusgarri. Beraz, tximukerietan ibiltzen direnak ez genituzke hemen sailkatuko. Eta azkena eta laugarren fasea hiru hankekoa da. Bi hanka aski ez eta lau gehiegi direneko fasea. Denetan azkena, oreka galdu artekoa alegia. Zorionekoak gu, Matxin bigarren fasean sartu berri da. Hanka bakarrekoan alegia. Aurtengoa izan dut Gameboyaren urte, azken martzian itua ere iko nuke. Ta zuek mendean zaudete, horregatik alperrik hemen zabiltzate. Imaginatu lokatz putzutan igari, ta zuaitzadarretan trapeziolari. Baina etzain normala iruditzen neri, arriskua deitzea askatasunari. Lagun afrikar bat dut ez izenez marroi, tenterekin edo zer dugu eraikioi. Baina ez dagozkigu fitxaberak bioi, neraita arkitekto da ta beria peoi. Zazpilo egitea omen daste bete, denbora hori dela pentsatu liteke. Helduak daudelako erlojuen menpe, bihotza gelditzean erazten diete. Zenbat ardura estres, zenbat landalege, mundu zoro honetan psikiatra errege. Ezingo zenuteke biziraunalere, salbatuko zatxuzten Supermanik gabe.